Gaurko egunaren inguruan egiten dugun balorazioa oso positiboa da. Ez soilik hasieran markatutako erronka lortu egin delako, izan ere 13.000 kilometro pasatxo lortu izan ditugu, eta hasierako asmoa bazen 10.000 kilometro baino gehiago edo 10.000 kilometro minimo egitea, baina nire ustez positiboen baloratu behar dena da, egun osoan zehar egon den parte hartze aktiboa. Laudio herria primeran bat egin du erronka honekin, egon da etengabeko parte hartzea, modu guztietakoa gainera, eta nik uste gure aldetik Laudio herriari zorionak ematea besterik ez zaigula falta. Beste alde batetik, guk uste dugu pilo bat oso positiboki baloratu egin behar dela, ekimen honetan herriko ikastetxe guztiek batera parte hartu dutela parte. Hori uste dugu oso positiboa dela. Berriz esango dizut, euskaraz bizi nahi dut, gaur bihar eta etzi nahi dut euskaraz bizi.